Egun on, eta ongi etorriak izan zaitezte First Lego League Euskadi prestakuntza tailerren saio berri honetara. Gaurko hitzaldia, bateriak eta azeitunak, zein da erlazioa izenburua du. Adibide praktiko batzuren bitartez, Jon Ajuriak baterien garrantzia azalduko digu, zenbait kontzeptu zientifikoen artean ere, eta bateriak eta azeitunek duten erlazio ere hobeto ulertuko dugu. Jon Ajuria kimikaria da eta ikertzailea ZIC energigunen, sistema fotovoltaikoetan doktorea, gaur egun kondentsadore eta baterien arteko teknologia hibridoan lanean aritzen dena. Aquí tenemos a Jon Ajuria, investigador del ZIC Energigune, que nos hablará sobre baterías y aceitunas, la relación que existe entre ellas. Egun on, Jon. Egun on, Maitena, egun on danoi. Bueno, bide batez, eskerrak eman nahi dizkiet, jakina ZIC energiguneri eta Innovaskeri ere, bereien laguntzarengatik, hau posible egiteagatik. Gogoratu nahi dizuegu, badakizue bi tarte izango ditu, bi espazio izango ditu tailer honek, lehenbiziko tarte honetan, Jonek, azalduko digu, esan bezala, azeituna eta baterien arteko erlazioa, eta bigarren partean aldiz, nahi ditugun galderak, helaraziko dizkiogu. Beraz, gogoratu YouTubeko txata hortxe duzuela, zuentzako bidali mesedez zuen galderak eta esaiguzue zein ikastetxeetatik parte hartzen duzuen. Pues lo dicho, si tenéis preguntas, nos mandáis al chat de YouTube y nos especificáis, por favor, nos indicáis cuál es vuestro centro educativo. Az gaitezen, Jon, eskerrik asko Innobaskerekin kolaboratzeagatik First Lego League Euskadin. Zurea da hitza. Vale, eskerrik asko, Maitena. Egun on danoi, ongi etorriak hitzaldi honetara. Maitenak azaldu dagoen bezala, ikusiko dugu, saiatuko gara ikusten ea zein den bateria baten eta azeituna baten arteko erlazioa, ez? Gailu teknologiko garatu baten eta hain primarioa den elikagai baten arteko erlazioa. Hau izango da aurkezpen honen egitura, lehenengo eta behin gure nauke hitz egin pixka bat energiaren paradigmaren inguruan, ziurrenik gai honen inguruan esango dutzu edanak ez dira berriak izango zuendako, baina bai nahi dutela gaia pixka bat aztertu, ikuspuntu pertsonal batetik eta erreflexiorako espazio bat sortu zuengan. Ondoren ikusiko dugu bateriak eta zein izango den beraien rola datorkigun gizartian eta hurrengoko urtietan, eta, azkenekorako espero dut lortzia zuen atentzioa eta nahi izana jakitia zein den azeitunak eta baterien arteko erlazioa. Así que, az gaitezen energiaren inguruan pixka bat hitz egiten, ez? Gaur egun hau da energiaren distribuzioa, nola kontsumitzen den energia munduan, ikusiko duzuen bezala, Amerika falta da, baina ziur nau gaizariela imaginatzeko nola izango den energiaren distribuzioa, kontsumoa ez datorrela bat ze herrialdetan sortzen den. Eta energiaren kontsumo honen distribuzioa ero banaketa jatorrian da 6% energia nuklearra, ondoren daukagu 21%, 24% eta 26% ikatza eta petroleoa, eta hauek dira, danok ezagutzen ditugun, erregai fosilak. Gaur egun kontsumitzen den energiaren 80%. Noski, energia kontsumo honek ahalbidetu dau, gaur egun daukagun ekonomia, industria eta deitzen diogun ongizate gizarte hau, ez? Baina noski, energiaren kontsumoak dauzka bere ondorioak. Eta aztertuko ditugu energia jatorriaren arabera, ez? Alde batetik daukagu energia nuklearra, danok ezagutzen dugu, energia nuklearraren ondorioak zeintzuk izan leiken, ziur nau danok gogoratuko duzuela gaztetxo zinetenian Fukushiman egon zan istriplu nuklearra tsunami baten ondoren. Ni gaztetxoan itzenien ondikan beste istripu larriago bat izen zan, Txernobilen, gogoratzen dut 6-7 urte naukanean, zelako tentsioz nire gurasuak, jarraitzen zabaien notiziak orduko gaur egun edo teleberrietan, eta istripu esanatago daude energia nuklearraren hondakinak eta nola gestionatu, azkenean energia nuklearra lortzeko
material batzuk erradiaktibo bilakatzen dira, eta material horrek erradiaktiboa izango dira hurrengoko milaka urtetan, ez? Eta gaur egun zabor hau gestionatzen da hilerri nuklearretan, eta bueno, lurperatzen die, lurrean itsasoan, hormigoizko tanke erraldoietan, ez? Bestalde, energia nuklearra, modu baten garbia dela esan leike CO2 isurien ikuspuntutik aztertzen badugu, ez? Badakigu CO2 isuriak diela aldaketa klimatikoaren katalizatzaile, eta adibidez, energia honek behin martxan ez dauka CO2 emisiorik, ez? Orduan, bueno, erabaki behar da, gobernuek, guk, pertsonak, ez, prestal gauden energia nuklearraren ondorioak jasateko, ez? Egia da, energia nuklearra existitzen danetik, 21 urtero, istripu larri bat gertatzen dela, eta gero dagoela, zaborren gestioa, ez? Eta beste aldetik, erregai fosiletatik alderatuz, ez dauka CO2 isuririk, ez? Eta ikusi geinke, munduan ze estrategia ezberdinak dauzken gobernuek energia nuklearraren inguruan, ez? Gobernu batzuk apostu garbia egiten dago energia nuklearraren inguruan, eta beste batzuk ez dago nahi energia nuklearrik, ez? Orduan, espazio hau erreflexiorako energia nuklearraren inguruan. Bueno, erregai fosilen ondorioak danok ezagutzen ditugu, baita ere, alde batetik dago kutsadura, eta kutsadura honek sortzen ditun osasun arazoak, oso larriak dienak, eta gastu ekonomiko garrantzitsua suposatzen da biena gobernuei, eta noski aldaketa klimatikoa, ez? Batez ere, aurten ikusi dugu hemen Euskal Herrian, ze uda pasau dugun, eta ze negu goiazen, ez? Eta argi eta garbi dago, eta ez dago zientzialariarik dudan jartzen dauenik, erregai fosilak aldaketa klimatikoa katalizatzen ari dienik, ez? Baina noski, erregai fosilak izan die gure bizi maila ahalbidetu dauenak, ez? Orduen hemen galdera argia da, ez? Prestal gaude erregai fosilak ematen diguten aberastasunari uko egiteko, eta hori askotan, gobernuen esku izten ditugu olako erabakiak, baina norbanakoak gara gure bizi estiloa markatzen dugunak, ez? Eta erregai fosiletatik daukagun dependentzia ekiditu nahi badugu, norbanako bezala aurrera pausuak eman beharko ditugu. Bueno, itzuliz irudi honetara, matematikari honenak honezkero kontudatu die 106 nuklearra eta 180 erregai fosilak 186 bakarrik dela, eta 114 geratzen da, eta 114 hori energia berriztagarriak die, bai. Energia berriztagarriak, gehien garatzen ari dien energia berriztagarriak azkeneko urtetan die eolikoa eta fotovoltaikoa, baina, hor dauz adibidez, geotermikoa, hidraulikoa dela energia berriztagarria edatuena gaur egun. Baina argi izan behar duguna da, energia berriztagarriak ez ditugula kantitatean erregai fosilak beste. Erregai fosilak milioika urtetan sortu die lurrazpian, izugarrizko despentsa bat daukagu hor, eta errentetatik bizi gara, eta bizi geinke oso maila altuan, baina energia berriztagarriak ez dauzkagu, ez gara gai gaur egun behintzat lortzeko hain kantitate handian, ez? Orduan, energia berriztagarrietatik bizi nahi baldin badugu, argi dago gure bizitza maila egokitu beharko dugula daukagun energia iturriei. Eta hau da, energia berriztagarrien pixkat filosofia, ez? Jasangarritasuna. Eta Europatik behintzat bultzatzen dan mugimendu oso garrantzitsua da, eta gainera instituzioetatik bultzatzen dana, ez? Eta hori dago famatu egiten ari da 4R philosophy, dala reduce, reuse, repair eta recycle, ez? Lehenengo eta behin egin behar duguna da, komentatzen dut dana, murriztu gure kontsumoa, ez? Eta behin gauzak ditugunean eta erabiltzen ditugunean,
beste behin erabili, bigarren bizitza bat eman, hirugarren bizitza bat eman, guk geuk edo beste inork, azkenik konpondu, bota baino lehen hau, eta azken aukera izan beharko litzateke birziklatzea. Eta gaur egun esango naukenik birziklatzea dela lehenengo aukera. Orduan aldaketa bat egon behar da, gure filosofian, energia berriztagarrietatik bizi ahal izateko. Eta hau da pixka bat, nire mezu pertsonala. Ezin dugula dana itxi estatuen, gobernuen edo politikarien esku, nahi baldin badugu gizarte bat jasangarriagoa eta ekologikoagoa, gure bizi ohiturak moldatu behar ditugu. Eta dauzkagun baliabidei egokitu. Hau zen pixka bat, gaia kokatzeko eta energiaren inguruan nire ikuspegia emateko eta oin pasauko gare hitz egitera baterien inguruan ez. Eta nire lehenenguko galdera da bateriak zertarako, seguruenik erantzuna izango da gure portatilak elikatzeko, gure sakeleko telefonoak eta dauzkagun gailu elektroniko guztiak, ez? Baina pixkat haratago begiratuz, bateriak oso rol garrantzitsua izango daue hurrengoko urtietan eta izango dugun gizartearen transformazioan oso rol determinantea izango dago, ez? Eta azalduko dutzu edaz bi puntutan batez ere. Alde batetik, energia berriztagarrietan edukiko dauen jokabidea eta bestetik ibilgailu elektrikoa, ez? Europa mailan instituzionalki badau helburu bat dala 2050 urtera heltzia CO2 isuri neutroekin eta ibilbide honetan bi puntu die garrantzitsuenak, ez? Bat da energia berriztagarrietana trantsizio bat egotea eta beste bat da gure transporte eredua aldatzia, ez? Eta erregai fosiletan oinarritutako transporte bat elektrifikatzia eta elektrizitatean oinarritzea. Eta bi gai hauetan bateriak izango dira eragile eta ahalbidetzaile. Az gaitezen pixka bat energia berriztagarrien inguruan zein izango den beraien rola aztertzen, ez? Alde batetik, eta hau danok jakingo duzu, energia berriztagarriak ez dira jarraiak. Egun batzutan daukago eguzkia eta beste batzutan ez. Egun batzutan dago haizea eta beste batzutan ez. Eta gero gainera, dago desfase bat sorkuntza eta kontsumoaren artean, bai? Eta hau saiatuko naz azaltzen energia fotovoltaikoarekin uste dut alako gairik errezena, ez? Alde batetik daukagu gaua, eta gau ez, normalean, normalean ez beti, ez dago eguzkirik, ez? Beraz, ez dago elektrizitate generaziorik. Aldiz, gauean, gure industriak martxan dabitz, ez? Egun sentia iristen danean, eguzkia zeruan altxatzen doa, eta altxatzen doa enean energia gehiago sortzeko gai da, bai? Guk egunean zehar, energia kontsumo bat daukagu, baina ez die eguneko orduak nun kontsumo handiena dagoen, bai? Eta aldiz, eguzkiak sortzen dau energia asko, ez dana erabiltzen. Kontsumitzen dana baino energia gehiago sortu leike. Aldiz, gabailtzen danean, danok eguzkia jausten danean goiaz etxera, azten gare sukaldatzen, azten gare kalefazioa jartzen, azten gare argia pizten, enpresa jarraitzen dago lanean, eta hor ez dago generaziorik, ez? Orduan, energia berriztagarrien efizientzia hobetzeko behar duguna da soberan sortu dugun energia hori egunean zehar, nunbait biltegiratu eta gai izan biltegiratutako energia hori gero askatzeko, behar dugunean, ez? Kontsumoak eskatzen dauenean. Eta hor, bateriak izango dira giltza hori lortzeko, ez? Eta, hasi die, lehenengo eguzki plantazioetan bateriak instalatzen. Ez da oso ohikoa ondion, baina gero eta gehiago dauz, ez? Eta, hemen ikusi genke hau da Peruko instalazio bat, oso instalazio handi bat, eta hemen ikusten duzue zelan dauzen bateriak, bai? Bateria hauek etxe txiki baten tamaina dauke, bai? Ibilgailu elektrikoa, esan dutzuetan garraioaren
elektrifikazioan, bueno, dano dakigu, zein dan garraioaren, kutsadura eta bar, ez naz gai horretan sartuko uste dut ondo dakitzuela. Eta, baterietan, kotxietan, daukagu tanke bat, nun gasolinaz betetzen dugun, eta tanke hori, ordezkatu behar dugu, bateria batzuetaz, joango dana kokatuta, kotxearien zoruan, ez? Ikusten duzuen bezala, bateria hauen tamainak ez dauka zerikusirik eguzki plantazio baten jarri genken bateria baten, ez? Izen lehikela oso handizia, hemen aldiz, kotxe baten bateria izan behar da txikina, euki behar dau piso gutxi, izen bida oso teknologia aurreratua autonomia handia izateko, ez? Kotxe bateriaren karga batekin, 400 kilometro itxeko, eta gero gainera, bateria hori 10 minututan kargatzeko, ez? Ezin gara egon ordu bete elektrolinera baten, ez? Orduan, baterien teknologia asko garatu behar da, trantsizio hauek ahalbidetzeko eta helburu hori lortzeko, ez? 2050 urtean, gizarte neutro bat CO2 isurietan. Orduan, bateria mota ezberdinak dauzkagu erabiliko dienak aplikazio ezberdinetan eta, sailkapen oso oinarrizko bat azalduko dut zuetez. Alde batetik dauzkagu litio-ioi bateriak, die gure portatila, gure sakeleko telefonoa, gure aparatu elektronikoak elikatzen dituztenak, ez? Eta hauek alderatu genke maratoilariekin. Zergatik, dielako bateriak energia oso modu luzean eta konstantean eman leikena, bale? Dauz beste bateria mota batzuk deitzen diena superkondentsadoreak. Eta hauek alderatu gehizke sprinterrekin. Superkondentsadoreak sprinterrak bezala emuten da biena da energia maila altuak, baina oso denpora laburrean. Bai, adibide bat ezagutu zeinkiena izen leike formula batean erabiltzen den KERS sistema, Kinetic Energy Recovery System. Formula bateko kotxiak 330 kilometro ordura doia zenian eta frenada baten 100 kilometro ordura geizten dienien, hor energia disipatzen da segundo erdin. Orduan oso azkar, superkondentsore batek hori gordein leike eta berriz 100 kilometro ordutatik 300era pasatzen da nahien azelerazio baten, dala segundo bateko azelerazioa, superkondentsadore horrek energia hori aska lezake denpora labur horretan. Eta daukagu hirugarren sailkapen bat, teknologia berri bat, deitzen dela litio-ioi kondentsadoreak. Ikusi zeinkien bezala, aurreko bi teknologien izena bateratzen dau. Eta estrategia be hori da, bien ezaugarriak bateratu eta euki biltegiratze gailu bat izango dana gai ia maratoilari baten energia emateko denpora luzean, baina ez sprinter baten bezain azkar, baina oso azkar energia aska dezakeena. Eta hau da, gaur egun ni eta nire taldea ikertzen ari garen teknologia. Eta, litio-ioi kondentsadore hauen egitura edo eskema hau da, alde batetik daukagu elektrodo positiboa, eta elektrodo positiboa osatzen da ikatz batez, AC, Activated Carbon, eta elektrodo negatiboa eratzen dela beste ikatz batez, HC nahi dauela esan hard carbon. Ezkerreko elektrodo positiboa da ikatz amorfo bat, eta eskumako elektrodoa da ikatz kristalino bat. Ikatzak izanik oso egitura kristalino eta kimiko ezberdina dauke. Eta bi elektrodo hauek dauz elektrolitoan sartuta, elektrolitoa likido bat, eta likido horretan dauz ioiak eta elektroiak alde batera joango dienak edo beste aldera segun bateria kargatzen edo energia ematen ari da. Eta heldu gare galderara eta zeintunak, zein da zeitunen rola guzti honetan ez? Zein da lotura hain primarioan elikagai baten eta hain garatua dagoen teknologia baten arteko erlazioa ez? Azeitunak hain diela goxoak, ni behintzat,
mota guztietako azeituna guztieta jat eta baita be oliba, ez? Orduen, bueno, guazen ikustera zein dan azeitunen rola guzti honetan. Bueno, alde batetik azgaitzezen ikusten zein jan oliba olio industria Espainian. Ikusi zeinke hemen eskerreko irudian nola Espainiako provintzia gehienetan oliba plantazioak dauzen eta oliba olio industria oso garrantzitsua dauen, ez? Izanik Espainiar estatua munduko oliba olio ekoizlea handienetariko bat, ez? Horrek gertutasuna handia ematen duzku industria honi. Industria oro bezala, hemen deskonfigura hoin da. Industria oro bezala, hondakinak sortzen ditu, bai. Hemen datu bateuen, ez tozuela ikusten, uste dut, baina oliba olio industriak sortzen ditu urtero, eta entzun datua, 400.000 tona hondakin. 400.000 tona hondakin urtero, bai. Orduen, zati bat berrera biltzen da biomasa egiteko, eta guk beste berrera bilpen bat aurkitu dutzagu hondakin hauei, bai. Oliba ezurrak txikitzerakoan are bat lortzen dugu, eta are hau pirolizatuz gero lortzen dugu ikatza. Eta gogoratzen basare, litio-ioi kondentsadoreak 2 ikatzez eratuta zeuzen beraien elektrodetan. Ikusi ginen zelan oliba ezurrak material lignozelulosikoak diezen, dauz eratuta karbonos, hidrogenos eta oxigenos ein handi batean, 1,87, 1,88, eta gero beste 1,2, zenleiken nitrogenoa, sufrea, eta beste hainbat elementu ez. Eta hauek emango dutze gero beraien propietate fisiko-kimikoak ez. Eta oliba ezurrak ikatz bihurt daitezke. Orduan ikusi dugu zein dan azeitunen eta baterien arteko erlazioa. Azeitunen hondakinak ikatz bihurtzen ditugu, ikatz horrekin bateriak egiten ditugu, eta bateria horrekin elikatu geinke autoak edo erabilik geinke energia berriztagarriak bultzatzeko. Bai, jasangarritasunaren bidia jorratuz. Guazen sartzen duen pixkat aspektu kimiko eta teknikoagoetan, ez? Eta guazen ikusten zelan egiten den ikatzen sintesi hau. Alde batetik, hor dauzkagu azeituna ezurrak, eta prozesu baten are bihurtuko ditugu. Eta ondoren, ikatz bihurtuko ditugu pirolisi baten bitartez. Hau da, temperatura jakin batean, kasu honetan 900 gradu, baina izeneke pixka gutxio, izeneke pixka gehiago, eta horrek ezaugarri batzuk definituko ditu. Pirolisia da errekuntza bat oxigenoaren presentziarik gabe, beraz egiten da atmosfera inerte baten eta atmosfera kontrolatu baten, izenekela nitrogenozko edo argonesko atmosfera baten, lortuko dugu jarkarboia ikatz gogorra dana elektrodo negatiboa. Eta ezaugarri bat emango dutzuet material honen inguruan. Dauzka, 5 metro karratu gramoko azalera. Honek esan nahi dau. Gramo bat ikatz hartuz gero eta gai izango baginake guztiz desdoblatzeko 5 metro karratuko lurzoru bat estaliko geunke. Vale? Orduen, ja badaukagu elektrodo negatiboa, hartuko dugu eta gordeko dugu, eta beste zati bat elektrodo negatibo honi berari, bigarren prozesu bat egingo dutzago. Bai? Aktibazio kimikoa bat deitzen dana KOH erabiliz ero potasio hidroksidoa. Bai? Erlazio baten sartuko dugu ikatzarekin, berriro ere pirolisi baten, 700 gradutan, eta lortuko duguna da hauetariko partikula bakoitzari porositate bat ematea. Eta lehen eman dutzu edan ezaugarri hau, 5 metro karratu gramotik, pasako gara 3.000 metro karratu gramo izatetik. Honek esan nahi dau, gramo bat ikatz desdoblatzeko gai izango bagina, futbol zelai baten erena
estaliko gauen, gramo bakar baten. Bai? Eta hauek dira, definituko dauenak gure litio-ioi kondentsadoreen ezaugarriak. Alde batetik, elektrodo honek emango dotza energia erreakzio kimikoetan oinarrituko dalako, eta elektrodo honek emango dotza potentzia erreakzio fisikoetan oinarrituko dalako. Ez da egongo lotura kimikoen sortze eta apurtzea, baizik eta adsortzioa materialaren gainazalean. Bueno, elektrodoen fabrikazioa hasi ginen bere garaian, laborategi mailan, mililitro bat egiten, hau da ikatz bat disolbatuta elektrodoa egiteko, barkatu, eta ondoren fangare eskaletan prozesua, bai? Eta gaur egun, lortzen ditugu, litro bat kantitate ikusten duzu, txipiroi saltza bat ematen dau, ez? Baina da, ikatza disolbente organiko baten disolbatuta, gure elektrodak fabrikatzeko, ez? Da behin, tinta hau eratuta, egiten duguna da, pasatzen gare, sala ziku batera, hau da atmosfera kontrolatu bat, hemen ez dago oxigenorik, eta eta humedaderik, eta hemen makina hauetan gure elektrodoak fabrikatzen ditugu. Ideia bat izateko honek dauka 2 metro alturan eta 6 metro luzeran. Hemen ikusten duzue, elektrodo hauek sortzen ditugu, hau izango litzake elektrodo negatiboa, hau elektrodo positiboa, eta bukatzen dugu olako bobinak izan da, eta bobina hauetatik sortzen ditugu gure bateria. Amaitu baino lehen, jarriko dugu oin bideo bat, eta bideo horretan, 3 minututan zehar, ikusiko duzue zein dan prozesu honen, fabrikazio prozesu honen prozesua. Aurrera bideoa.
Eskerrik asko zuen arretagatik, eta irudi honetan, pixka bat, islatu gure izen dut, pixka bat, hitzaldi honen ardatza, ez? Bateriak, azeitunak eta jasangarritasuna, ez? Alde batetik, daukagu eguzkia, ematen dugu energia, ez? Gure olibondo hauek, hasteko, olibondo hauen fruituetatik elikagaiak lortzen ditugu, eta sortutako hondakinak gai gara birziklatzeko, material garatuak sortzeko, eta material hauek teknologia, punta-puntako teknologietan inkorporatzeko berriz be, eguzkiak ematen digun energia hori biltegiratzeko, ez? Eta holan ahalbidetu, ekonomia zirkularra eta pixkat jasangarritasuna eta egokitu gure baliabideak ditugun, gure beharrak ditugun baliabideak. Eta besterik ez, eskerrik asko. Jon, ze ondo eta argi azaldu diguzun. Nik, ez nuen espero, esaten badizut, halako boterea zuenik, esan nahi dut, hezur txiki batek, hainbeste egin zezakeenik. Gaur egun ikertze prozesu honetan zaudete, baina hau da enpresetan edo testatzen hasi zarete, edo errealitate bat da jada, edo ze momentutan zaudete oraintxe? Momentu honetan gauz hor, prototipoa garatzen, badago teknologia neurtzen dauen parametro bat deitzen dela TRS, dana Technology Readiness Level, hau da, zein garatua dagoen teknologia hori, eta merkatuan daukagun produktua TRL bederatzi baten egoten da, orduan merkaturatzen da. Gu esan geinke, gagozela TRL lau bost baten, hau da, lehengoko prototipoak egin ditugu, materialak eskalau ditugu, prozesuak eskalau ditugu, ja ez da laborategi txiki baten egiten, ez, gure makinetan daukagu, eta oin gabitz bilatzen, pixka bat end userrak izango direnak, edo usuarioak izango direnak, ez, eta pizten beraien interesa, eta inor dagoen, teknologia hau erosiko dagoena, eta gureko dagoena, beraien aplikazioetan txartu, eta hortxe gabitz, ez, lehengoko demostradoreak itzen eta bilatzen, gure inguruan azkeneko usuario horiek. Nork esan bertzin zuen zuri, Jon, zezu, kimikaria zara, badakit ere Norvegian eman zenuela azkeneko urtea, Alemanian ere pasaduzu denbora bat, baino Zidetek eta Ikerlanen lan egin da gero, ointxezik energigunen zaude, zer eta olibaz, olibez edo ezurrez hitz egiten eta energia bateratzen. Nola iritsi zara ona? Nola izan da zure ibilbidea? Azeituna mordoa jaten. Egisa esan, pixkat bizitzak eramaten zaitu, ez? Erabaki batzuk zu kontrolau zeinke eta beste batzuk ezain beste, ez? Dire, pixkat patuaren ondorio, ez? Egisa da, pixkan gure audientziaren adina naukanean, ez? Nahiko argi naukan zientzietatik joango nitzela, zientzietatik barruan, kimika, fizika izen ziren nire dudak, ez? Azkenien kimikagatik erabaki nauen, eta unibertsitatean nengoela, naukala argi ikerketak tiratzen ninduela, ez? Eta gainera, nahi noela ikerketa oso aplikatu bat izetia, ez? Hori beti eukidot argi unibertsitatetik urten nitzenean banakixen ez nitzela bueltauko unibertsitatea, ez? Nahi nagoela, zentro teknologiko ero industria baten lan egin. Eta gisa esan, 20 urteko ibilbide honetan, egin dut lan hidrogenozko pilatan, egin dut lan zelula fotovoltaikoetan, eta gaur egun nabil bateriatan, ez? Eta egin dut lan kimikari, fizikari, matematikari, ingeniari, tokau jatitxea pixka bat, danetik, ez? Azkenian, ikasketak zer ikasten duzun garrantzitsua da, baina azkenien ikasketen helburua da pixka bat, abilesia transversal batzuk garatzia eta jakintzea eta oinarri horrekin ikastia, ez? Eta gero,
zure egunerokotasunan, zure lanean, formakuntza jarraia eta bueno, erabaki batzuk esate dut, kontrolaren leike eta zuk erabaki zeik eta beste batzuk bizitzak eramaten dutzu pixkat horrutza eta hori zen da pixkat nire ibilbidea. Eta pentsatzen dut ere adaptatzea, ez, jakitea. Zu adibidez, zeharkako, nola esango nuke, ikasketa horiek ere egin dituzula, kanpora joateak ere lagunduko zizun pentsatzen dut, ez? Norvegiara eta Alemaniara joateak. Bai, bueno, Norvegiara izen zen, karrerako azkeneko urtia, eta bueno, hori, mundu bat zabaldun usten, ez? Batean ninguen lanian indiar batekin, nepali batekin, Hego Ameriketako batekin, eta Euskal Herritik justo urten da ninguen, Europako herrialderen batera, eta ezer gutxi gehiago, ez? Eta oso aberasgarria izan zen. Gero, eman osten aukera bai, azkeneko urtia teoritikoa izan biharrian, han eukinauen aukera, hau da, kontrola nauen erabaki bat, ez? Nik bultzatu nauen eta nik bilatu nauen zerbait izen zen, han ikerketa proiektu bat egitea, kontaktatu nauen nik neuk hango irakasle batekin, petrolera batekin zaukien proiektu bat, eta ikerketa proiektu baten sartu nintzen, da azkeneko urtia ikertzen eman nauen, eta arek argi eta garbi pixka bat markan usten zein zan nire bidea, ez? Eta gero Alemanian egon nintzen nien, eukinauen suertia Siemens zen niteko lan, eta ikusi nagoen ikerketa, zelan egin lehiken ikerketa olako enpresa handi baten, ez? Eta beste herrialde baten, eta bueno, oso kanpora fatia beti da oso aberasgarri. Eta etxera bueltatzea ere ze goxo hartzen den. Eta Euskal txera buelta beti izaten da pozgarri, Euskal Herriko bizimaia ez dago munduko beste txoko askotan. Ona da joatea eta ona da bueltatzea. Beraz, zoragarri. Edo zein aukeratzen zuela. Hori da. Esan duzu lehenago, zuri tokatu zaizula naiz eta kimikari izan, matematikako lanak egitea, fisika, eta pentsatzen dut, zuen taldea nola osatuta dago. Ze biologoak, matematikoak, fisikariak ere, energiaren inguruan lan egin dezakete, eta ze motatako baita ahalmenak behar diren, adibidez honetan lan egiteko. Bai, gure taldean, ingenieri kimikoak, ingeniariak, matematikariak, fisikariak, dauz fisikariak, materialen sintesian espertoak direnak, kimikariak elektronikan espertoak direnak, ingeniariak prozesuetaz gain erreakzio kimikoak egiten da bienak. Azkenien, formakuntza ein bat izango da, ero portzentai bat izango da zure abilezietan, baina gero zure ibilbide profesionalean garatzen dituzun abileziak horrek izango die, definituko da bienak zeintzuk izango dien zure rolak, ez? Eta azkenian, karrera baten 3-4 urtetan ikesten dozunak, normalien ez dutu balizo zure egunerokotasunean, zure egunerokotasunean ikesin behar duzu. Gure esatia, karrera batek eman behar dutuna da, erraminta batzuk zuk zeuk zure formakuntza lantzeko urrengoko urteetan eta erraminta batzuk pentsamentu kritiko bat garatzeko. Eta lanean hasten zarenean, arazo baten aurrian, jakiteko nora joan, jakiteko zer egin, jakiteko nun aurkitu arazo horrei konponbidea. Baina lanean hasten zarenean, kimikako lehenengoko karreran sintesi organikoan eman dozuen erreakzioek, ez dotzue balio. Abilezia horreik emango dotzue jakintza hori egokitzeko zure eguneroko arazoetara. Ez baina nire ustez, formakuntzan lortu behar dana hori, erraminta batzuk autonomo izateko eta pentsamendu kritikoa garatzeko jakintza hori. Oso garrantzitsua da diozuna, ze jende askok pentsatzen du, ez dakit, karrera bat hautatzen dezunean, horrek emango dizula behar duzun 100-etik 100-ekoa. Eta esaten duzu, ez, honek eman behar dizu estruktura bat, ez da, eta gero zu bizitza guztian lantzen jarraituko duzuna, eta zuk esan duzun bezala, zu ikasten egongo zara beti pentsatzen dut, ez? Beti erronka berrien aurrean, gehiago ikasi beharko duzu. Imaginau,
gure audientzian nako igual hori ja, izango da paleolitikoa, baina nik karreria ikasi nabenien ez zauzen ordenadorik. Inork ez geukan ordenadoriak, gure lanak eskuz entregatzen ginen. Osea, nik ordenadorea lehenengoko aldiz nire bizitza profesionalean erabili dut. Imaginau, zenbat ikesi behar izan duten digitalizazioaren inguruan, ez? Honek esaten dienak, ez, natural born dauzenak digitalizazioarekin, ez, gukorik ezi behar dugu, eta hori eta beste mila gauza, klaro, kimikak evoluzionatu dau, bateriak evoluzionatu daue, hemen azkar eta egunero ikasten da zerbait, eta ikasi behar da zerbait. Bateriaz ari zarela adibidez, zenbat motatako energiarekin kargatu daitezke bateriak? Zu ja adiktua zaitugula aprobetxatu egin behar dugu. Badakit, pentsatzen den nahiko luze joan daitekela erantzuna, baina gukola ideia bat egiteko. Bueno, bateriak erozein energiarekin kargauleik ez. Jarri zeike bateria bat, planta fotovoltaiko baten, planta nuklear baten, jarri zeinke eoliko bateri, jarri zeinke itxasoko energia maremotriza, ez? Gai bat gainera, ez dutela pixkat komplikatua da, baina baterien beste rol oso garrantzitsu bat da sarearen estabilizazioa. Energiak modu ez jarraian eta modu diferentzialetan sortzen dire, ez? Adibidez, eguzki energia, laino bat jartzen bajako parian, bapatean sorkuntza jaitsi da. Eta laino hori doianean, bapatean energia pikoa daukagu. Eta hori zuzenean, sarera baldin badoia, oso desestabilizazioa undixak sortzen dago. Eta horrek, gure egunerokotasunean, batez be industrian, arazo garrantzitsuak izan leike, ez? Orduan, bateria batek, fluxu diskontinu horrek absorbitu leike, eta gero modu konstantean eman. Beraz, bateriak asko erabiltzen die edozein energia iturritat dana dalako sarea estabilizatzeko. Orduen edozein energiarekin erabili leike bai. Eta adibidez, ni badaukat hemen galdera bat badakit pitxin bat teknikoa izan daitekela, baina zergatik baterietan gordetzen den energia galdu itzen da erabiltzen ez dugunean. Zergatik ematen da hori? Bueno, hori da pixka bat bateria daukien arazo bat, ez? Guk, mobil bat, mobiliari ez dutzagulako ematen denporarik, ez? Baina portatil bat, bai, ikusten badugu hilabete erabili barik, eta utzi dugu kargauta, igual pizten dugunean, bateria dago 60%-an, edo bateria jasarra baldin bada, 110%, ez? Hori da, energia sartzea bateria baten ez dalako prozesu natural bat, ez? Entropia bat behar dau eta energia bat behar dau, ez? Ez da egoera natural bat. Orduan materialek normalian beraien tendentzia da beraien egoera naturalera erlaxatzia, ez? Eta ez egotia elektroiez eta ioiez beteta beraiek ez daude komodo, ez? Orduan, hori da arazo bat, material hauek erlaxatzen doaz eta energia hori galtzen daue. Eta, hor dago, materialen ingenieritza atzean, materialak diseinatzeko eta elektrodoak egituratzeko galera horiek eman ez daitezen. Pentsatzen dut, hemen energiaz ari garela, energia hau bai dela buka ezina, ez? Ikasi daitekena honen inguruan eta egin daitekena honen inguruan. Ze, ez, askotan esaten dugu, erronka berriak ditugu, iraunkortasunari dagokionez zu gaina garrantzia handia jarri duzu hor, eta egia da, oraintsu bertan, gure etorkizuna energiaren kontsumoarekin erabat lotuta dagoela. Eta momentu oso kritikoan, edo, pozgarria ez dut esango, krisi klimatikoa ez baita pozgarria, baina bai aukerez irekitako oraina batean gaudela, alegia, ez da? Bai, argita garbi, indikan badauz ez, gobernu batzuk, azkenien interes ekonomikoak eta egunerokotasunak
eta egunerokotasun behar horrei erantzun ematearekin, beraien konpromesua ez dala oso handia honekin, ez? Baina erdi denporan eta denpora luzean pentsatuz gero, bai edo bai, hasi behar da, ja. Hasi izan bagitza lehenago, hobeto, ez? Egisa da, esango nuke aspektu horretan, Europa mailan bai dala kontinente bat, agian aurrera pauso nabarmena emuten dabilela helburu horrei, baina azkenian hau ez da Europan kontua, hau munduko kontua da, ez? Azkenien Txinan sortzen den CO2 guztia, ona heltzen da, eta eroan sortzen dien arazo klimatikoak gero hemen dauki ondorio, ez? Orduan, ez da zerbait Europak bera bakarrik konpondu leikena, eta ez da zerbait Europak instituzionalki konpondu leikela, ez? Konponbidea dau, gutariko bakoitzaren esku, maila handiago baten edo maila txikiago baten, ez? Baina, bueno, COVID-ak erakutsi dau, etxian geratu gitzen egunetan, zein eragin positiboa izan zauen naturan, CO2 mailan, claro, ezin gare danok geratu etxien, baina bai hartu gehinke konpromisoa gure ohiturak pixka bat egokitzeko mundu honetana. Bai, atzo bertan horren inguruan ere egon ginen hitz egiten, Cruz Enrique Borgesekin bai, eta hori esaten genuen azkenean gure eguneroko ohiturak bai, eta zuk esan duzu, gure ohiturak ditugun baliabideetara, gure ohiturak ditugun baliabideetara egokitu behar ditugula, ez? Eta behin eta berriz ideia horren inguruan ari gara. Aizu, adibide gehiago ezagutzen aldituzu azeitunak bezala naturako beste lehen gai batzuk, erabilita, edo tresna berriak, edo produktu berriak sortu daitezken iraunkortasunari eta jasangarritasunari bultzada bat emateko? Bai, bueno, egisa esan guk azeituna ezurakin egin duguna, egin leik beste materia prima batzukin, ez? Adibidez, bueno, proiektu txikitxo bat eukigoan hor, saiatu gintzen, lokalki, adibidez, ardilatxaren artileak ez dauka berrerabilpenik, ez? Orduan da zahor bat sortzen da eta arazo bat da, ez? Eta saiatu gare, baina adibidez horrekin, ez dugu lortu hain propietate egokioak izatea ikatzetan, ez? Beraien, egitura fibrilarrak, eta komposizioak, azken ikatzak ez da lortzen hain efizientiak izatea, ez? Egisa da, badauzela beste material batzuk, lortu alizengo ginunkela emaitz berdinak. Kontua da, ikerketa lerro bezala, posible izango litzakena, baina gero kontutan hartu behar dugu zein dan aukera merkaturatzeko. Eta noski ikusten badugu zein izango da bateriaren demanda, ikusi behar duguna da gure lehen gai hori edo prozesu guzti hau hasiko dan hondakin horrek asebete dezakeen demanda hori. Eta gainera, nun dagoen kokatuta, klaro. Ze, imagina guk aukeratzen dugula, ez dakit, banana azalak edo koko azalak. Ez? Koko azalak agian ekarri beharko gauke Tailandiatik. Hori ja hor daukagun CO2 arrastoa ikaragarria da, ez dau modu konpentsatzeko hori. Orduen izen bida, pixkat kilometro zero filosofia hori, ez? Aurkitu behar dugu hondakin bat pixkat lokala, gertukoa, eta gainera asebete dezakeena merkatuan egongo dan demanda. Eta egia esan ez dugu ikusten beste materialik aukera hori izan leikena. Inork baldin badauka proposamen bat, oso ondo, ez? Euki dugu agertu da nien, ez? Agertu garen nien notiziatan eta euki dugu deiak adibidez, arrantzelen gandik, ez? Arrantzalepe, kofradiatan eukiten dabe arazo bat, arrainizurrekin eta abarrez, eta egin alizengo gauke, baina ez lauke eukiko transferentzia bat merkatura ez dagoelako materia prima nahiko asebetetzeko merkatuak izango dagoen demanda. Orduen, aspektu ekonomiko eta logistiko horrik sartzen die ekuazioan erabakitzerako orduan.
Jakina, zesan bar nizun, espero dut benetan, hemendik aurrera, hau, ez dakit, guk guztiok etxeetan, gure etxeetan plazaratzea, eta hau, benetako arrakasta izatea, zezuk diozuna, azkenen, azeitunak hor ditugu. Erabili jaten ditugu, eta hondakin hoiekin gure bizitza erabat aldatu dezakegu. Beraz, ze falta da, nola lagundu dezakegu besteok, jasangarritasun honetan, ez dut esaten igual azeitunak, oraintxe bertan azeituna jasotzen ez gara hasiko atxean, baina abisatzen diguzunean bai, Zer egin dezake gure egunerokoan, guk bateriekin dugun erlazio hori jasangarriagoa izateko. Bueno, alde batetik, gailu elektronikoen gestioa ikaragarria da. Osea, ikaragarria da, eta material horreik nondik datozen, ez? Orduen, gu daukagu bateria bat, gure etxean, gure egunerokotasunean, baina bateria horrek guregana heltzeko ibilbide luze bat izan dau. Ibilbide luze bat, CO2 arrastoa hola neurtzeagatik oso handia izan dan, ez? CO2 arrastoak hartzen dau, izan dituen garraioak, material horrek izan dituen transformazioak, ez, energia bihar izan dela, eta gero dauka, izugarrizko ibilbide bat gugandik aratago botatzen dugunean, ez? Bateriak, gaur egungo bateriak, material kritikoak inkorporatzen dago, ez? Materialak urriak dienak, oso garestiak dienak, eta geopolitikoki eta estrategikoki eremu geografiko zailetan dauzenak, ez? Hor daukagu kobaltoa, koltana, Errepublika Kongoarra, litioa, Afganistanen, Bolivian, Txinan, ez? Die materialak, arma ekonomikoak eta arma politikoak bilakatzen direnak, ez? Eta, klaro, gero esaten dutzuena, Txina, Afrika, garraioak, eta da zerbait gu goiazela dendara, erosten dugu, eta kantzetan garenien edo modelo berri bat urteten dau, ez? Botatzen dugu mobila, ero saltzen dugu saldu izango litzake bigarren bizitza bat ematea, ez? Baina beste bat izango litzake botatzea. Eta gero hori hartzen da, eramaten da berriro be 3. herrialdeko lurraldetara, han zergatik merkeagoa dalako, ez dauzelako birziklatze prozesuak, dana erreleikelako batera eta doi atmosferara, hau da, zerbait hain ohikoa, hain gure egunerokotasunean, mobil bat erosi eta mobil bat bota, 2 urteko plazoan, urte bat, 5 urte, norberak bere gauzakin, ez? Konstiente izan behar gara, gure erabakiek, gure eguneroko joaerak zein inpakto daukien beste herrialde batzutan, gure ingurunean, eta bestei exigitu baino lehenau, guk egun norberari exigitu behar gare, mobil batek iraun leikela 7 urte, eta hori bezala, erropak, eta kotxiak, eta dana. Bai, eta bar luze bat. Giza eskubide inguruan ari garela alegia, eta urraketa hori ematen dela, bai, ez? Materialak ustiatzen ditugunean, eta gero bueltan zakarra beraiei ematen diegunean, ez? Hori ere konstiente izan behar dugula, hain eskura dugun edozein gauzak hori eragin dezakelako. Jon, plazerra izan da, oso aberatsa izan da zurekin solastea, benetan espero dugula hau, sekulako arrakasta izatea, gutxiago ez duzuelako merezi, eta kontatuko diguzu, aurrerago hau nola burutzen eta josten doan. Bai, mila esker. Bai, eskerrik asko zuei, agerdakotzen aukera, notizietan jarraitzeko izango da seinale ona, zarata ataratzen gabitzen seinale. Eskerrik asko maitena zuri bai, eta, audientzia danari, eskerrik asko entzute harren. Eskerrik asko, Jon, adibiliko gara. Laster arte, agur. Gaurkoz listo, baina bihar ere beste tailer badugu. Zein Alain Ulaziak itxasoak sortzen duen energiaz hitz egingo digu. Mañana Alain Ulaziak nos hablará sobre la energía que se genera en el mar. Yo no me lo perdería. Bihar arte eta eskerrik asko.